Raspberry Pia zer den? Esan dezakegu, edo azalpen erreza bezala, ordenagailu txiki badala, merkea eta txikia. Berez, ez da mahai gainean egin edo erabil dezakegun ordenagailu bat bezala, baina bere antzeko funtzioak dauzka eta mahai gaineko ordenagailu batek egin dezakegun gauza asko, honekin ere egin dezakegu. Egizan, erabila asko dauzka, ordenagailu arrun bat bezala. Zertako erabil dezakegu? Adibidez, egin dezakegu honekin, mahai gaineko ordenagailu batek egin dezakeguna. Hau da, desktop baten gainean erabili eta testu prozesador bat erabili inolako arazorik gabe. Baita ere, pelikulak ikusteko edo jolasteko, zergaitik ez. Adibidez, oso ohikoa da erabiltzea media center bezala, hau da, pelikulak, telebista baten kontra. Raspberry Pia sortu zen gaur egun erabiltzen den helburuarekin. Bere momentuan, Ingalaterrako edo hango unibertsitateko irakasle talde batek ikusi zuen informatika munduan zeudela gabezi batzuk eta jende gaztea ez zuela ulertzen edo ez zuela ikusten erakargarri informatika mundua. Eta pentsatu zuten sortzea tresna merke bat eta erabiltzeko erreza dana, hurbiltzeko informatika mundua jende ikastaroan parte ezberdinak egon dira eta orduan alde batetik egon da nola konfiguratu eta baita ere pixka bat hurbildu Raspberry Pi mundua jendearentzat, ez? Eta parte horietan parte bat izan da elektronikarekin lotuta eta saio ezberdinetan jorratu dira zirkuito elektroniko txikiak erlazionatuta domotika munduarekin. Esateko egiteko esperimentuak etxean. Proiektua da hori, jolastea saio horietan, zirkuito elektroniko ezberdinekin, jolastun argiekin, argiarekin ere, ikusteko zenolako erabilpenak izan dezakegu Raspberry batekin, etxean, adibidez, sabeko argia kontrolatzeko edo neurtzeko ze temperatura daukagun eta horrelako. Euskaraz. Beti ere oso interesgarria da. Gaur egun euskaraz danaterik egiten du, baina batez ere nik uste azkenengo urteetan ingeniaritza munduan asko zabaldu dela. Eta hau beste pausu bat da. Raspberry Pia oso tresna erakargarria da eta, zergaitik ez hurbildu Raspberry Piaren mundua euskaraz jendean.